Kaixo eta ongi etorriak bertze egun batez Unat magazinera. Gaur maiatzaren 9 dugu asteartea eta gaurkoan baitere bi elkarrizketa izanen ditugu hemen magazineko platoan. Lehenik eta behin Izaskun Barberrekin egonen gara, Karrikiri elkarteko komunikazio arduradunarekin, eta bera kontatuko digu Karrikiri elkarteak maiatzerako ze egitarau prestatu duen, izan ere kontu andana bat, ekimen pilo bat dituzte beren agendan, eta Izaskunek kontatuko digu ea zer den zehazki prestatu dutena eta zergatik. Bigarren elkarrizketan berriz bertze kontu batzuekin, baino baitere programazio eta agenda zarituko gara, izan ere Edurne Kotxegin egonen gara, UEUko Nafarroko arduraduna da bera, eta Nafarroko gobernuarekin batera elkarlan horretan programazio bat antolatu dute, hitzaldi ezberdinekin, tailer ezberdinekin, hainbat kontu aktualitatekoak, nola ez politikarekin eta bestelako kontuekin zerikusia dutenak jorratzeko. Guzti horretan sartu baino lehen, has gaitezen betiko dukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. Maiatzaren 9 omen zen 1608 urtean, Miguel de Cervantes Saavedraren Kixote Mantxakoa, el ingenioso hidalgo Don Quijote de la Mancha, lanaren lehen partea argitaratu zuten. 1950 urtean Robert Schuman, Frantziako ministroak, ikatz eta altzairuaren Europako erkidegoa aurkeztu zuen, Europar batasuna sortzea ahalbidetu zuena gerora. 1976an Jurramendiko hilketak. Jurramendi edo Montejurran, Nafarroan, ultraeskuindarrek 2 militante karlista asesinatu zituzten. 1978an Aldo Moro, Italiako lehen ministroa hilda topatu zuten, Brigate Rose talde armatuak baituta 2 hilabete eduki ondoren. Eta 1984 urtearen maiatzaren 9an Nelson Mandela presidente bihurtu zen, Hego Afrikan postu hori lortu zuen lehen beltza. Gaurko lerroburu nagusiak. Belateko tunelaren bikoizketa obra zuzentzeko lanak lizitatu ditu herri laneko zuzendaritzak. Joan den apirila idorra eta beroa izan da urtegiak 162an dauden. Iruñeko udalak 10 txosna jarriko ditu Urruna parkean Bergel zubiaren inguruan datozen Sanferminetarako. Foru gobernuak Atletiko Osasunari harrera instituzionala egin dio joan den larunbatean Errege Kopako finala jokatzeagatik. Nafarroko 3 herri, Urrotz, Arantza eta Araiz dira euskaldunak 180 baino gehiago dira, 21 udalerrietan guztiak eremu euskaldunean. Donestebeko udaberriko feriaren 15. edizio ostiralean ospatu zen 10 artzainek 14 ahari aurkeztu dituzte lehiaketara. Oitz eta Saldia herrien artean antolatu dute aurtengo malerreka eguna, larunbaterako ekitaldi andana antolatu dituzte Oitzen. Izpegiko 5. igoeran 51 gidarik parte hartu dute. Goazen orain, agenda kulturalarekin. Asteartean gaur bertan, Josean Agirreren Zwei Frauen 2 emakume liburua zarituko dira Uharteko irakurle taldean. Joan Atxegak dinamizatuta atxaldeko 6:30 plazaldeko 15. gelan eman izena liburutegian diote. Asteazkenean, hauteskundeak Nafarroan agertoki politiko konplexu baten gakoak, hitzaldi hori izanen dugu Katakraken. Parte hartzaileak Juan Cruz Lakasta, Euskal Herri Erratiko zuzendaria, Amaia Alvarez, Nupeko irakaslea, Ibai Fernandez, Diario de Notiziaseko zuzendaria, eta Joserra Senar, Berriako kazetaria. 7:00 erran bezala Katakraken. Hortzegunean, Azien liburutegia proiektuaren gaiari buruzko ipuin kontaketa Ventura Ruiz Gomez narratzailearen eskutik. San Frantziskoko liburutegi publikoan atxaldeko 6:00, 4 urtetik gorako haurrentzako jarduera sarrera librea edukiera bete arte. Larun batean, Kondestable Zibiboxean, 8:30 6:30 aurrendako sormen gunea Tokio Arroxa, lantegiotan aurrek
hainbat teknika eta material izanen dituzte lehengai, beren marrazkiak landu eta aurkitzeko, beren sormenak garatzeko, eta era berean lantegi bakoitzean dauden sorpresa ugariak topatzeko. Kantaldia Jan Michel, Beda Xagar, Mikel Arotze eta Michel Etxekoparren eskutik Kondestable jauregiko patioan eguerdiko 12etan. Baitere euskara ofiziala aldarrikatzeko manifestazio orokorra deitu dute Iruñean goizeko 12etan baluartetik. Eta Ibilbedi taldeak Goldea kaleratu berri duen diskoa aurkeztuko du Nafarroako Antzerki Eskolan atxaldeko 7etan. Igandean, herri urrats izanen dugu Senperen, 9etan Hegoalde ikastolatik autobusa aterako da. Gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasen argazki handi batean Osasunako taldekideei eginiko Harrera udaletxean, izenburuan Osasunismo bainua. Erakundeek eta zaleek kopako txapeldun ordea omendu dute. Klubeko harreretan kopa besterik ezen falta izan. David García kapitainak esan du hurrengo ikasturtean gorriz jarraituko duela. Atletikek Jorge Errando izango du begiz jota. Berri gehiagotan irakaskuntzako sindikatuek Jimeno kargutik kentzea eskatu dute. Manifestazioa maiatzaren 27an eginen da Iruñean. Eta gobernu itunak Nafarroko hauteskunde eztabaidaren ardatza. Baitere, Iruñerrian bortizkeria erabiltzen zuen gazte taldea desegin da. Diario de Navarran argazkian Osasuna taldeko kideak udaletxean. Izenburuan masa bainua. 100 lagunek goitik behera hartu zuten Osasuna omenaldi egun batean. Bertze berri batean, familia medikuarentzako bame plazen erdiak esleitu gabe geratu dira Nafarroan. 48 ez dira bete eta medikuen sindikatuak erakargarritasun galeraz ohartarazi du. Baita ere, minbizia izan duten nafarrek anztura onkologikorako eskubidea eskatzen dute. Bankuek eta aseguruetxeek ez dituztela onartzen edo baldintza okerragoak ezartzen dizkietela salatu dute. Eta bertze berri batean, Zangotza ez dago prest mina mugak dakazkien aldaketentzat, diote Zangotzako alkategai zenbaitek. Gara egunkarian Euskal Herritar gehienek uste dute osasun publikoak okerrera egin duela. Naziometroa, barometroaren 5. atalak osasun publikoa izan du ardatz. Adierazi du beren harridura pertzepzio orokorra dela, baina sistema publikoari ematen zaion babesa izugarria dela oraindik ere. Argazkian Osasunako jokalariak, zaleak agurtzen eta izenburuan, Iruñak eskerrona adierazi nahi die Osasunako jokalari eta teknikariei. Berri gehiagotan, Erraustegiak energia sortzen du 23 eguneko matxura txiki baten etenaldiaren ondoren. Eta lakuak ikasleen 18,4 kaltebera dela atzeman du. Berri egunkarian, 10etik 6 uste dute kaskartu egin dela lehen mailako osasun arreta. Naziometroaren neurketaren arabera, herritarren erdiek uste dute administrazioek baliabide eskaxak biderazten dituztela osasungintza publikora. Osasun sistemaren funtzionamenduak 8,8ko nota jaso du. Argazkian Osasunako zaleak eta izenburuan txapeldunen pareko harrera. Berri gehiagotan berria egunkarian, ikasleen 115 dira zaurgarriak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, Bildarrantzen arabera, Wagner taldeko buruak ziurtatu du Bakmuten irauteko armak agindu dizkiola Moskuk, eta N1 eta A15ko bidesariak ontzat jo ditu EAEko auzitegi nagusiak. Akitzeko Euskal Herria irratia, berri nagusian Osasunaren zaleen argazkia eta izenburuan harrera beroa. 100 zale elkartu ziren atzo Iruñeko udaletxe plazan Osasunari eskerrak emateko kopako txapelketan egindako bidearengatik. Taldeari harrera ofiziala egin zioten Iruñeko udalak eta Nafarroako gobernuak. Alboko berrian, unibertsitatean sartzeko ebaluaketa ekainaren 6an hasiko da. Eta azkenik, bihar jarriko dira salgai Sanferminetako pilota partiduetarako sarrerak. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur fronte hotz batek erabat aldatuko du eguraldia. Hoztu eta euria eginen du.
Goizean goiz hodeiak ugarituz joanen dira eta goiz erdirako frontea gainean dugula euritara joko du. Euria mendebaldetik ekialdera zabalduz joanen da eta zaparrada mardulenak atxaldeko lehen orduak bitartean botako ditu. Behin frontea pasata zaparradak tartekatuagoak izanen dira eta batez ere Kantauri isurialdean botako ditu. Goizean haizea ipar-mendebaldetik finkatuko da eta boladaka bizi-bizi ibiliko da batez ere atxaldean eta Ebro ibarrean. Temperatura maksimoak 17–19 gradu artekoak izanen dira. Asteazkenean ipar partean tarteka zaparradak botako dituen bitartean, hegoaldean ipar-mendebaldeko haizea izanen da protagonista. Kantauri isurialdean hodeitza tarteka zulatuta agertuko bada ere, oro har hodeiguneak gailenduko dira eta tarteka itsasaldetik zaparradak sartuz joanen dira. Araba hegoaldean eta Nafarroan Iruñerritik behera hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira, baina ipar-mendebaldeko haizeak enbrazu eginen du eta giroa freskoagoa izanen da. Karrikiri elkartekoak, badakizue aski mugituak direla, hortzen lantzen dute gitarraua hainbertze konturekin, eta maiatza gainera, bereziki hilabete mugitua da, eta hortaz kontu andana bat badituzte bertan, gitarrau oparoa, eta oberena horreta solasteko zuzenean bertako norbaitek hartzea, eta izaskun barber dugu gaurkoan gurekin, komunikazio arduraduna Karrikirin, guzti honetaz pixka solasteko, beraz hartu kuadernoak eta boligrafoa, eta apuntatu badugun guzia, beraz lehenik eta behin, atxaldeon, Izaskun? Arratsaldean. Esker, gurean egoteagatik. Izaskun, aipatzen genuen, kontu andana bat dituzuela, horretan sartu baino lehen Izaskun. Egintzen duten, uste dut, ganden astean, literatur lehiaketako irabazleen alako, ez dakit, mintzaldi bat edo, Maiane Txoperena dinamizatu zuen, eta egin nion, mentzio txiki bat, zeren hortzen gure eskualdean, Baztanen, Malerrekan eta, egon dire sarituak, eta hori mentzio txiki bat egitea merezi zuela. Bai, noski, urtero egiten diegu tartetxo bat, Karrikirin egite dute Egileberrien liburuaren aurkezpena, eta horrengo urtera begira, baita ere, horrekin jarraituko dugu, udaletxearekin batera. Hortzen, eta gainera liburu bat atera zen okerrezpanago, beraz, hortzen, topatzen alko dituzue, testu txiki horiek, poemak eta bertzelakoak. Eta hortik aratago, Izaskun, uste dut oso relajatuak zaudetela, ez? Erraten zenidan. Hori da. Lasai edarra. Bai, hori gustatzen zaigu, lasai egotea guri bai. Beraz, baituzuek gauza andana bat, antolatuak. Bai, mentzio bat egingo diogu hori baino lehen, literaturia, ez dakit zuzen errandu den, literaturiak, sariak edo omenalditxo bat egin zizuela Karrikiri elkarteari, nola dago Izaskun? Hori da, zarotzen egiten den liburu azoka bat da, euskara hutsean saltzen diren liburuak dira, eta bertan Karrikirik parte hartu du hainbat urtetan, eta horren ondorioz, aurten erabaki zuten omenalditxo bat egitea. Bertan egon ginen, jaso genuen haien omenalditxoaren pieza bat, eta oso gustora, eta haiekin beti elkarlan berezi bat sortu genuen, eta jarraitzeko asmoarekin ere, eta poz-pozik ibili ginen bertan, hainbat argitaletxek parte hartu zuten ere, Iruñeko igelak edo txalaparta bertan ere egon ziren, eta oso gustora, oso polita izan zen, eta egun berezia, noski. Eta izan zen, euskara eta euskaraz literatura lantzen duen elkarte bati eginiko omenaldia. Hori da. Hortzen, zorionak gurik baita ere, Karrikiri elkarteko egiten zuen lanagatik. Eta, aipatzen genuenez, kontu pila bat dituzue baita ere literaturarekin zerikusia dutena, eta horietan lehenengoa literatur azoka bat prestatu duzue, Izaskun. Hori da. Bada lehenengo aldia bertan egongo garela, ze liburu egunean egon ginen eta iaz ere egon ginen, baino azokan lehenengo aldiz egongo gara. Bertan euskara hutsean egongo den postu bakarra izango duzue gurea, eta hainbat konturekin hasiko dugu aste hori, izan ere maiatzaren 24tik ekainaren 24 arte egongo da azoka, baina horri hasiera emateko prestatu ditugu hainbat aurkezpen ere. Non izanen dugu azoka hau, por cierto? Gazteluko plazan. Gazteluko plazan, eta pentsatzen dut goizean erekiko dela, horregonak diren
tokitxo horiek eta ekainaren 24 arte. Hori, goizetik arratsaldera arte, bai, gaueko 10 arte. Beraz, hortzen liburuak eskuratzeko aukera, eta aipatzen genuen karrikiriren postua gainera, euskara, nolabait ere euskara landuko duen edo, postu bakarra, beraz, hortzen gonbitegu baitere, hor kuxkuxeatzeko. Eta hori, ez dakit, lantzeko edo, pixketor motorrak berotzeko izaskun, prestatu dituzue baitere, bertze kontu batzuk, hitzaldiak, okerrezpanago. Bai, hainbat liburuen aurkezpena, zerrenda bat ekarri dut, ez dudalako nahi ez errehaztu, baina, lehenik eta behin hasteko, larunbat honetako kantaldira gonbidatu nahi zaituztegu ere, Kondestablen izanen da, eta Jean-Michel Badasagar, Michel Arotze eta Michel Etxekoparrek kantaldi bat eskiniko digute, eguerdiko 12etan. Eguerdiko 12etan, karrikirin? Ez, Kondestablen. Kondestablen, hortzen, ez dakit sarrera librea den? Sarrera librea da, beraz gonbidatuta zaudete. Gonbidatutak, eta kantatzeko aukera izanen da, entzutekoa? Entzutekoa, bai. Entzutekoa, Gero kantatu nahi duena, gero, ostatuan aukera. Hau noiz, zerrandugu dela? Larunbat hontan, maiatzaren 13an. Kontu gehiago? Bai, gero, liburua azokari nolabait hasiera emateko, prestatu ditugu 3 liburu aurkezpen. Maiatzaren 22an hasiko gara, astelena, 7:00 karrikirin bertan, zoriontasunaren defentsan, Katakrakek ateratako liburu berri batena. Hurrengo egunean, maiatzaren 23an asteartean, 7:00 animalia domestikoak eta lurraz beste, liburuaren aurkezpena izango dugu eta solasaldia ere. Egingo dugu Esti Martinez eta Garazi Arrula egileekin eta Usuerrek gidatuko du solasaldia. Eta bukatzeko maiatzaren 24an, Azpimarrak liburua, Nerea Balda, egilearekin eta Usuerrazkin aurkezlearekin. Hau asteazkenean da eta 7:00 Erein argitaletxearekin. Hauek, zait, komunean dutena edo, nafar egileen obrak direla, adibidez, lan hauek? Bai, hori da. Kontua da nahi genituela baita ere, beste argitaletxe batzuekin elkarlanean ibili, azkenean gu oso txiki garelako eta gustatzen zaigu, ez? Baita ere, beste argitaletxe eta beste elkarte batzuekin lan egitea. Haizu, ez dago momentu txarrenean ere, ez? Ezagit, nafar euskal literatura edo, behintzat, ez? Saiak eragintza. Baditugu, beraz, kontu berriak hor, literaturan eta hori da, literaturan, musikan, egia da, mugimendu nahiko potentea badugula hemen, Iruñan bereziki ez, edo Nafarroan. Eta, horiei pixkat gure, ez? Laguntza nolabait emateko, gure espazioa edo plazak ere hartzea haien lanak aurkezteko iruditzen zaigu oso lan polita, ez? Sortzaile hauei leku bat eskintzea. Hortzen, liburu aurkezpen horiek, interesgarriak ezagutzeko zer ari diren egiten hemen, zer ari den mugitzen hemen Nafarroan, eta honekin izaskun akitzen dugu liburu azokaren nolabait ere bueltan antolatu duzuena? Ez, izan ere, esan dizudan bezala, gustatzen zaigu elkarlana, eta elkarlan horretan, aspalditik datorren maiatzaldia hemen dugu, bertan dugu, eta hainbat elkarte ezberdinekin egin ditugu edo sortu dugu agendantzeko bat, Euskal Herriko elkarte ezberdinekin. Hemen dut zerrenda luzea, ez dut zerraztu nahi, orduan ezakite hasiko naizen komentatzen. Nola ez, aurrera izaztu. Maiatzaren 4an izan genuen Baionako Euskal Museoan hitzaldi bat eta kantaldi bat, hori ja pasata dugu, baina bintzat jakin dezazuen, han ere bazegoela gure egitarauaren parte bat. Baionan, kuriosoa. Gero maiatzeako larunbat hontako kantaldia, lehen aipatutakoa, baita ere, maiatzaldian sartzen dugu. Eta gero zaldikok prestatutako maiatzaren 17an asteazkenean, hitzaldi bat dugu, 7etan, Euskara Iruñeko udalean, zirrikituen politika ala eta aukera titulopean. Eta, izlaria izango da Iñaki Azkona eta Kike Diez de Ultzurrunek aurkezle moduan egongo da. Gero maiatzaren 23an, asteartean, Nafarra Ateneoan, 7:00 liburu aurkezpen bat egingo du. Lurri Jaunduen Loreak izenapean, eta Txomin Jeuei egilea, Ines Castilla aurkezlea, eta Jose Miguel Bidador poesia taldearekin egingo dute. Gero maiatzaren 31, asteazkena, eta hau bai liburu azokan sartuko dugu, bertan izanen delako liburu aurkezpen bat, 6etan,
Nostalgia ez da salgai. Xan Iriart, egilearena, eta Luzien Etxezarretaren gidaritzapean edo, bai. Eta bukatzeko, maiatzaren 29an, hau ahaztu zait lehenago aipatzea, baina, astelehena, 12etan, liburu azokaren aretoan bertan ere, izango ditugu Inma Errea eta Irati Majuelo, itzultzaileak, Mari Benedetti eta Bertolt Brechten poesia antologiak, munduko poesiak kailerak bildumaren azken nobedadea aurkezten, Susarenak. Nola baitere hor egin dutela bilduma bat, bi autore horiekin ulertzen dut, eta hor egin dituzten azken ekarpen horiek aurkezten. Hori da. Bada poesia kaileran bilduma aspalditik dator, eta orain nobedade bezala Iratik eta Inmak itzuli berri dute antologia. Benedetti eta Brecht, beraz, euskeraz irakurtzeko, eta kasu honetan entzuteko aukera izanen dugu. Hori da. Eta maiatzaldia honekin agitzen dugu? Honekin, bai, ez dela gutxi, uste dugu nahiko eskaintza zabala prestatu dugula, beraz, pozik gaude, emaitzarekin, eta horixe, bai. Ez dakit merezi duen egitea errepaso txiki bat, hau da, ez dakit, bi edo hiru hitzordu nagusia aipatzen ditugunak, zeren kontu handana bat erran ditugu, ez dakit baten bat oroiterazten aldugun, apuntatzeko? Larunbat hontako kantaldia, hori nahiko berezia izanen delako, eta azokatik pasatzea, behintzat bisitatzea, kuskuseatzea, bertan egongo garelako, eta aste horretan baita liburu aurkezpenak egingo direlako, eta pixkat hasiera emateko, eta horixe, gogoz hartzeko azoka. Hortxen informazio guztia edozein kasutan, bakarrik Iriren webgunean, sare sozialetan hortxen topatzen alko duzue, bai egia da, aipatzen zenuen, maiatzaldi hau antolatu duzuela bertze elkarte batzuekin batera, ezta? Nafarra Ateneoa, Zaldikok, adibidez parte hartu dute, eta hori da, azkenean gure agendak pixkatez, nolabait antolatzea, eta elkarrekin lan hori ikusgarri egitea. Hortxen, egitarau oparoa, beraz, Karrikiri elkartetik, literaturaren inguruan, saiakeraren inguruan, testu ekoitzien inguruan egin duten lanketa guzti hau, eta gainera, egunero, maiatzaren 24tik aitzinera, Gazteluko plazan, hortxen, postutxoa izanen dute, beren, bilduma ezagutzeko. Zaskun ez dakit zeinetara joanen zaren, egitarau guzti honetatik, baten bat hola erraten duzuna, ni hemen. Beti bezala leku guztietan ibiliko naiz, nola ez? Eta, saiatuko naiz, azokan, horre bertan egoten eta bizitzen pixka horko giroa, bai. Hortxen, hemendik xalbatik baitere, gonbitea hortan parte hartzeko, eta bertzerik gabe, hemen utziko dugu. Izaskun, mil esker handiz, bertzaren gurean egoteagatik. Zuek gonbidatzagatik. Ikus ditzagun, Iruña Herriko udaleko albisteak. Berrio Betiko udalaren aurre eskolen onartutakoen behin-behineko zerrenda, 2023-2024 ikasturtekoa kaleratu da. Behin-betiko zerrenda, maiatzaren 18an aterako da. Burlatan lurralde kontribuzioaren eta pasabiden gaineko zergaren borondatezko ordainketaren azken eguna 2023ko ekainaren 9 izanen dela ohartarazi dute udaletik. Horretaz gain, baitere, udalaren aur eskolako eta egunsenti aur eskolako onartuen behin-behineko zerrendak ere kaleratu dira, sartu webgunean eta bertan ikusi. Iruñean, gurutze gorriaren eta ilargi erdi gorriaren munduko egunean udaletxearen aurrealdea gorriz argiztatu zen astelehen honetan. Asteazkenean berriz udala morez jantziko da lupusaren munduko eguna gaixotasun autoimune kronikoa ikusarazteko. Horrez gain, gobernu batzordeak 2024ko zabalgunerako zibibox bat eraikitzeko urteko inbertsioak berregokitu ditu, osoko bilkurak onartutako aurrekontu murrizketaren ondoren. Luzatutako aurrekontua esleitzen zuen partidatik 2 milioi euro kentzeko osoko bilkurak hartutako erabakiak 2023an gauzatu daitezkeen gastuak mugatzen ditu. Eta azkenik osasunak Iruñeko udalaren eta hiri osoaren aitorpena jaso du Errege Kopako txapeldun orde gisa. Atzo arratsaldean harrera instituzionala izan zuen azken asteetan hiri osoa ilusioz hartu duen taldeari
egindako omenaldian. Lehen erran dugu moduan, gaurkoan Edurne Kotxekin egonen gara UEUk, Udako Euskal Unibertsitateak Nafarroan duen ordezkariarekin hain zuzen ere solasaldian egonen gara, izan ere jakin nahi dugu zer den antolatu dutena Nafarroako gobernuarekin gainera. Elkarlanean hainbat formakuntza plan eta bertze kontu eta historioak ere antolatu dituzte eta pixket jakiteko zer topatuko dugun udan hain zuzen ere eta halako kontu solasteko. Erran bezala, gorkoan Edurnerekin egonen gara, beraz lehenik eta behin, atxaldeon Edurne, mil esker gurean egoteagatik. Arratsaldeon bai. Ipatzen genuen UEU, baino igual lehenik eta behin kokatzeko pixkat gure ikusleak UEU Udako Euskal Unibertsitatea. Zer egiten duzue entitate honetan? Bueno, zer egiten ez dugu. UEUn aritzen gara bai akademikoki etengabeko prestakuntzan euskarazko goi mailako etengabeko prestakuntzan aritzen gara ikastaroak, mintegiak, jardunaldiak batik bate antolatzen, baina materialgintzan ere aritzen gara, edizio lanak egiten, liburugintzan, eta gero baita ere EHUrekin dauzkagun hitzarmenei esker, masterrak, gradu ondokoak eta abarrekoetan ere ibiltzen gara lanean. Baina hemen Nafarroan batik bat etengabeko prestakuntzan aritzen gara. Eta gure jendeak ez baldin badaki, gure helburu nagusienetakoak dira Euskara eta Unibertsitatea uztartzea, zubilan horiek egitea. UNUPen ere baditugu hitzarmenak haiekin ere elkarlanean aritzeko, Euskara Unibertsitatera eramateko eta Unibertsitatea ere pixka bat gizartera ekartzeko, porque badirudi batzuetan Unibertsitatea entitate akademiko oso zurruna dela eta guk hori puskatzen edo herriratzen saiatzen gara ekartzen. Eta gero ere oso importante iruditzen zaigu eta beste helburu nagusienetako bada euskal komunitate zientifikoa eta intelektuala biltzea, saretzea, askotan euskaraz aritzen garenok aritzen garelako bakoitza bere kabuz eta elkar ezagutu gabe eta guretzako garrantzitsua da jakintza arlo guzti horiek, elkartu noizean behin, eta guzti horiek ezagutzera ematea. Beti zalantza izan dut Edurne aprotxatuko dut galdetzeko, ea hori, ea zen EHUren nolabait ere entitate bat den edo nolabait ere eragile autonomo bat den eta gero dituen hitzarmenak edo nola zen nolabait ere harreman organiko hori? Bai, berez UEU eragile autonomoa gara, elkarte bat gara, hori bai, 1500-etik gorako irakasle sarea daukagu, komunitate finkoa daukagu, eta gure funtzionamendua da batik bat elkarlana. Eta bai dauzkagu bai EHUkin, bai NUPekin elkarlanak, elkarrekin euskarazko etengabeko formakuntzan eta edukietan arlo akademikoan aurrera egiteko, eta gero edozein elkarterekin ere bai sozialak, bai politikoak, helburua delako, lan egiten den guzti hori euskaratu eta kaleratzea, ez? Hortxen bizi, UEUek egiten duen lana, bakarrik gain begiratu nahi genuen, jakiteko norekin ari garen solasean. Aipatzen genuen, Edurne, baduzuela egitarra, segurazki ere, oparoa, pentsatzen dut udari begirariko zaretela lanean, Nafarroko gobernuarekin kolaborazioan, aipatzen genuen, baina horretan sartu baino lehen, egintzen duten aurreko astean okerrez banago, prentsaurreko bat, psikomotrizitatea landuko duzuelako jardunaldi batzuetan, nola dau? Bai, Nafarroko gobernuarekin zuk esan bezala badugu 2016 urtetik ona elkarlan hitzarmen bat, urtero berritzen dana, oso mankorra izaten ari dena, eta batik bak dira osasun arloko eta hezkuntza arloko ikastaroak, baina bestelako profesionalei begira ere aritzen gera, eta aurtengo eskaintzaren baitan, zuk aipatu duzun psikomotrizitatearen inguruko jardunaldi hau daukagu, ekainaren 3an, eta hor pixka bat praktika honen inguruko lanketa sakon bat egitea du helburu, pixka bat horrek dauzkan aurrarengan dauzkan onurak
eta prebentzio lanean dauzkan onurak balioan jartzeko, eta batik bat hor ibiltzen direnen profesionalei saretu eta elkar banatzeko haien lanak eta esperientziak. Hori da pixka bat jardunaldi honen helburua. Zerbaidengatik hautatu duzue gai hori, erran edut, dut zaizue momentua proposatzela orain gai hau jorratzeko. Bagabiltza azken urteetan Amane elkartearekin elkarlanean, Amane berrikuntza pedagogikoain inguruan badabil lanean, eta psikomotrizitateari garrantzia handia ematen dio elkarte honek, esan bezala, eta iruditu zitzaigun, proposatu ziguten hau aurrera emateko elkarlan bat, jardunaldi hau aurrera emateko, haiek ikusten zutelako bazegoela Nafarroako ikastetxeetan badagola psikomotrizitate gela ia guztietan, baina ez direla espezialista hainbat existitzen, eta hori nolabait hutsune bat bezala ikusten zuten, eta hori aurrera eta aurrera emateko hausnarketa jardunaldi bat egin nahi zuten, eta hortan ari gara, ekainaren inuan bilduko gara, eta hortaz arituko gara. Non bilduko zarete? Hau izango da Hezkuntza Departamentuko hitzaldi aretoan, Santo Domingo kalean, eta goizto osoko jardunaldi bat izango da, beraz, harin pasatuko zaigu seguraki. Printzipioz, nolabait ere bideratua dago gehiago irakaskuntzan ibiltzen diren hoiei, irakaslei, pedagogoi, hori da nolabait ere hartzaile nagusia. Nagusiak bai, baina danak gara hezitzaile azkenean, danak ditugu haurrak inguruan, eta haurraren garapenaz ari garenean, edo nork eman dezake izena, ez da soilik espezialistei bideratutako zerbait. Hortxen, gonbiteagu baitere, gainaren 3an horra joateko eta ezagutzeko zerbait, eta pentsarazteko psikomotrizitatearen inguruan. Hori nintzen nire zerbait pixket honen inguruan espekulatzen, eta hemen sartzen gara burutazioen arloan, baino edurne ezagit, nik nuen impresio igual psikomotrizitate gaitasunak galtzen ari dituztela gazteek, edo ez dakit hori den beti guk adinekoek erraten duguna, ez? Hau da, orain gazteak ja ez dire ibiltzen ala edo hola gu bezala, baina erraten nuen, karo, igual, jendarte sedentario batean bizi garenez, akaso psikomotrizitate gaitasunak edo, ahuldu direla, ez dakit, hori espekulazioan sartzen gara edurne. Bai, nik uste gaitik ateratzen garela, bera bat, bai. Gai honek azkenean aur txikiengan arreta jartzen du, eta, ez bestelakoetan. Halako puntu filosofikoetan, formazioaren arazoak. Hoxen, jardunaldi hau badugu, ekainaren 3an, eta kontu gehiago ere bazabiltzate elkarlanean Nafarroako gobernuarekin, zer gehiago topatuko dugu UEUn? Hori da. Esan bestela, 2016 urtetik ona elkarlanean gabiltza, aurtengo eskaintzaren baitan 13 ikastaro eta 2 jardunaldi ditugu. 2 jardunaldi horietako bat oraintxe bertan aipatu duguna hau da, bestea urrian eskainiko dugu, eta da haur eta gazten kontrako sexu abusoen inguruko jardunaldi oso potente bat, gai potoloa delako, eta hori urrian esan bezala eskainiko dugu, eta gero beste gainontzeko 13 ikastaroak 3 faseetan eskaintzen ditugu udaberrian, ekainaren amaieran, eta gero urritik aurrera. Udaberrikoek jada bere amaiera izan dute, eta oso ondo atera dira, esan bezala arrakastatsuak dira, doakoak direlako, eta baita ere irakaskuntza mailan dabiltzan profesionalek hautatutako gaiak direlako, eta interesa handikoak direlako, eta itxaron zerrendak. Egia esan behar bada, itxaron zerrendak sortzen dira, ez dago lekua guztiendako, beraz oso konten gaude, ezin hobeko... Izaten dute, pixket mintegi forma, ikastaro hauek? Ikastaroak izaten dira aurrez aurrekoak, ikasgeletan, izaten dira 10, 15, 30 ordu bitarteko ikastarotxoak. Hezkuntza Departamentuarekin daukagun hitzarmen bati esker ere, irakasleek homologazioak eta jaso ahal izaten dituzte, eta horrekin beraien promozio, barne promozioetarako eta baliagarriak zaizkie, baita ere puntuak eta horiek, eta nupen ere ikasleek badute kredituak eskuratzeko ahalmena. Horra, ikusi duzu,
baditugula hainbat elkarlan mota, deferente, eta jendeak oso ondo hartzen dituenak. Hoiek, erraten udaberrian ziklo horretan egin ditugu batzuk, eta aipatzen zuen bertze bi fase. Hori da, orain ekainaren amaieran eskainiko ditugu Ezpeleta Jauregian udako ikastaroen baitan, beste 3 ikastaro, aurren doluen inguruan arituko gara ikastaro batean, beste batean osasun mentala ikastetxearen komunitatean landuko duena, eta besteak kanabisaren kimikaren inguruan, onurak eta jontajarriak eta horiek ere aztergai izango dira. Oraintxe Nafarroan gainera horrekin ez, ari dira gauzak mugitzen, izan ditugu nahiko berri. Badirudi badagoela horre, pilpilean dagoen gaia dela, aztergai dagoen gaia behintzat, eta egun ere horri heldu nahi izan diogu. Beraz, 3 ikastaro horiek, eta gero, azkeneko fasea. Hori da, eta azkeneko fasean, irailaren amaieratik urria azaroa bitartean, gainontzeko ikastaroak, eta aipatu bezala, haur eta gazteen kontrako sexu abusuen inguruko jardunaldi hau. Jardunaldi handana bat, 2 jardunaldi oberranta, eta ikastaro handana bat, 13, erran duzu? Hori da. Eta hortxen, gonbidatu ez, jendea horietan parte hartzera, bakarrik aipatzen zenuen, igual, ibili beharko dela agudo, zeren plazak agitzen dira. Bai, hori da, izen ematea jada zabali dugu, udazkenera begirakoak irailean zabaltzen ditugu, izen ematepeak, baina udakoetan izen emateko eta jardunaldi honetan izen emateko epea zabalik dago. ueu.eus atarian, ikastaroaren atalean sartu, eta hortxe aurkituko duzue dana. Eta gaina, Edurne, ikastaro hauek dira, Nafarrokoak bakarrik. Hori da, bai. Eta gero, erkidegoan, ez? Bai, erkidegoan, beste handana bat, hori da. Bai. Hortxen, gitarau luzea eta oparoa aipatzen genuena, pentsatzen dut pertsona orori ez, irekia, irekiak daude. Akaso, kanabisaren kimikarenak, segurazkin hiloaten banez, igual ez dut handizu lertuko ere ala da. Bai, ez da soilik kimikarientzako, publiko orokorrerendako irekiak dira, erabat, eta nahiko kolokialak dira, eta arinak eta ulertzeko errasak, naiz eta unibertsitatetik sustatu, oso edonork eman dezake izena bertan. Zuge horne, baten batola bereziki gogoa duzuna, bakit hori tradiziozko galdera dela, harturaduna izanik, baina baten batola duzuna, jak. Nik asko ditut, eta hainbatetan hori, saiatzen naiz muturra sartzen eta horregoten adi entzuten, baina adibidez udazkenean eskainiko dugun jarduenaldi honetan, bai badut interes handia, iruditzen zaitelako oso ezkutuan egondako eta dagoen gai bat dela, eta horra ditu asko ekarriko ditugu, guzti honi argia ematen saiatzeko. Hortxen, Edurne, ez dakit zerbait gehiago egiten ari zareten, honekin hortaz haratago, mendikat? Udako ikastaroak bere baitan ere hor daude, gaur iriki da izen ematea. Euren udako ikastaroak Euskal Herri osoan zehar eskainiko ditugu. Nafarroan ere beste 2 jardunaldi eskainiko ditugu, baina hori ez da Nafargo gobernuarekin elkarlanen eskaintzen dugun programa bat, horregatik ez dut aipatu, baina berez, ez dakit 30 bat jardunaldi eskainiko ditugu ere, ekainaren amaieratik, uztailaren amaiera bitartean. Bai Iruñan, bai Baionan, Eibarren, Donostin, Usurbilen, Bilbon, hainbat lekuetan, udako ikastaroetan, norbaitek interesa izango balu, webunean sartu, klikatu, kuskuxeatu, eta behiratu eskaintza eta interesa izan ezkero, garaiz gaude, gaur iriki da izena emateko epea. Hau, Edurne, kuriositatez, kontu berezia da, hola erran nahi dute Euskal Herrian baden kontu berezi bat, edo, normala izaten da bertze herrialde, provintzia, autonomia erkidegoetan alakoak egotea, edo, ez dakit, erraten dut zeren Euskal Herrian izaten dugu, ez, nahiko, sare sozial edo, gizarte zibil nahiko potentea, eta ez dakit horren ondorio den, edo, kontu ohikoa den, olako unibertsitateko udako ikastaroak egotea. Udako ikastaroak eskaintzen dira ere, beste erakunde batzuetan, baina egia da gure oinarri soziala oso handia dela, eta gure babesa hortik datorrela, eta gure eskaintza zabala hortik datorrela, ez? Jardunaldi guztiak beti eskaintzen dira
elkarlan baten bitartez. Orduan hor jende asko mugitzen duzu, eragile asko, eta pil-pilean dauden gaiak kezkak direlako, ez? Orduan, bai, gure izaera soziala denez, hortik egiten dugu lan. Eta gero gainera, badut uste, ateratzen dituzue, liburuxka batzuk ere noiz behinka, pentsatzen dut egindako jardunaldien nolabait ere konpilazio gisa edo ez, baduzue hori ere argitaratzen dituzue alako. Hori da, gure argitalpen zerbitzua hor dago, eta bai, badude jardunaldi batzuk ez dutena horren beharrik, ez? Eta batzuetan ere papereratzea ere saiestu egiten da, bueno, hortik atoz, ez? Pandemia garai batetik paperan pasatzea, gauzak pasatzea ekidin genion, eta bueno, ja orain ekologikoki begiratuta saiatzen garena da ahalik eta bueno, modu digitalenean eskaintzen, ez? Material guzti hori. Orduan paperean eskaintzen ez duguna, beti zintzilikatzen dugu gure otarrean, eta gainera zabaldu egiten dugu edonork ikus dezan hor sortu den material guzti hori. Hortxe, material eta ikastaro guzti horiek aipatzen genituenak. Edurne, Bai. zakit zerbait garrantzizkoa geratu zaigun errateko? Interesak duenari adi ibiltzeko izen emateekin bete egiten direlako eta bueno, azkar ibili, ez utzi azkeneko momentura. Gonbite horrekin utziko dugu gaurkoan, hemendik Xaloatik baitere, gonbidatzen dizuegu guztioi parte hartzeko, ikasteko, eta bertzenaz, hoixen, bilatzeko materialak ere bai, hortzen egonen direlako, kasu honetan, behintzat digitalki. Gaurkoan, Edurne Kotx, UEUko Nafarroako ordezkaria, gurean guzti hau kontatzen, mila esker gurean egoteagatik. Zuei eta hurrengo bat arte. Bazera, hausen gaurkoz hemen magazinean eskaintzeko genuena, bi elkarrizketa horiekin utziko dugu. Hemen gaurkoz magazina eta bihar, hemen izanen gaituzue. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.